Kaixo lagunok, bagabigaiga bestia ingo dizuegu. Bertsioa Nikoitz Artena da. Nikoitzak 1953 urtean jaio zen, Zuberoan, Altxirikun. Parisen bizi zen, eta Zuberora itzuli zen, eta rock and roll euskal musika hasi zen egiten. 13 diska atera zituen guztira, horietako 4 bakarlari moduan, eta bestea talde batzuekin. Orain esan bezala bagabigaiga abestia dantzatuko dugu. Abestia hau euskal kantu herrikoa da. Sorginak eta kelarra inguruan hitz egiten du. Nikoitz Artek jaigiro rockerora pasatu du abestian.